Osasun krisiak Euskal Herria eta mundua gogor kolpatu du. Datuen atzean, mila historio latz daude, eta gure elkartasuna helarazi nahi diegu egoera honetan modu batean edo bestean sufritzen ari direnei. Ingurukoak galdu, lana galdu, edo talan baldintzak kaskarrak jasan behar izan dituztenei. Egoera gogor honetan, balore batzuk indartuta atera dira. Elkar zaintza, herritarron zaretzea, eta osasuna eta bizitzak defendatzeko grina. Baina, herritarrok balore horien garrantziaz jabetzen joan garen bitartean, beste batzuek erabakiak euren buruei begira hartzen aritu dira, eta erabakiak inondik inora ere konpartitu gabe hartu dituzte. Zerrenda amaigabea litzateke, eta azken egun eta asteetan jaiherrikoien inguruan hartu diren erabakiak ere horren baitan kokatzen ditugu. Hau esatean, argi utzi nahi dugu ez garela erabakia bere horretan zalantzan jartzera sartuko, baizik eta erabakia hartu den formetan. Azken batean, erabaki hauek modu ez konpartituan eta aldabakarrez hartu dira. Horrela izan da, erabakiak balioa galtzen du guretzat. Baztertuak izan gara, ez dute gurekin kontatu. Erabakiaren berri prentsara gota baino minutu batzuk lehenago edo zuzenean prentsaren bidez jaso dugu. Udalekin etengabeko harremanetan egon eta hitz egiteko prestotasuna hasieratik erakutsi dugun arren. Beste behin ere, jaiherrikoiak bigarren planoan utzi gaituzte, herritarron parte hartzea alde batera utziz. Garai gogor hauetan, herritarrok inoiz baino gehiago behar dugu jaiekin ematen duguten alaitasuna, kolorea, kolektibotasuna, eta hori, modu parte hartzailean, euskaratik, feminismotik eta jasangarritasunean egiten jarraitu nahi dugu, denon parte hartzea oinarri hartuta. Horregaitik animatzen ditugu Euskal Herriko jaibatzorde guztiak jaiherrikoien alde antola daitezen. Beti ere osasuna eta segurtasun neurri guztiekin modu berritzailean eskaintza eginez. Orain arte oztopo guztiei aurre egin badiegu, oraingoan eskala gutxiago izango. Iruña, San Fermin berezi, baino alai batzuk biziko ditugu. Balkoi berri edo lehioan, zeledonek jaiak herriari zoan. Guk Donostia abordatuko dugu. Bilbon eskala besoa puztarturik geratuko eta Mari Jaiaren herria zabalduko dugu eta zuek jarraitu Euskal Herri osoa alaitasunez eta kostasunez eraikitzen, herritik eta herriarentzat. Gora jai herrikoiak!